Bueno, ba, eskerrik asko hau saio hau ikusten etorri zaien guzti hori, da oin eskerrak emoteko uni heldu jate, eskerrak Iraitz tekniko dueri, eskerrak Rafa Luartzeko eri iztiarren, eskerrak bai Banarte antzerki taldieri iztiarren fokuek, eneko tekniko eri, txaloa dan hori, eskerrik asko bai, Nizarralderi, grabeti harren, ausaio guztize, arrate irrateari, eskerrik asko, itxorretako udalari, ba, izten nari zuen monteti harren, da komunek, nobedadi, komunek aukikin amatzan, da, ointxe, saio amaitzeko, eskatuko txie tekitilari guztizeri, egoti ez dena izo ganera, pieza pare bat joteko, da, hau izin da dana. Ia, Gustaba jatzue, ba, ia urrenguen beha, lortu genken nolako bat. Eskerrik asko, da urrengo arte. Yeah, yeah.